Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Amen. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Ongi etorri Urrategiko Amaren egunean, arratsaldez parrokian egiten dugun ospakizun honetara. Egun eder bateri amaiera eman nahi diogu. Andre Mariari agurra kantatuz. Esker honezko ospakizuna dugu. Jesus eta Maria lagun ditugu gure eguneroko bizitzan. Mariak laguntzen digu Jesusengan sinisten. Bera izan delako lehen fededuna. Horregatik da gure herrian gizaldiz gizaldi fedearen eredu eta erromez geran guztiontzat bide lagun. Hasi gaitezen bada abestuaz, bendezioz beterik.
jauna zuekin. eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa, San Lukasen liburutik. Aitza zuri jauna. Aldi hartan, Maria jeiki eta bizi-bizi mendialdera joan zen, Judeako herri batera eta Zakariasenean sartu, eta Isabeli agur egin zion. Isabelek Mariaren agurra entzun zuen orduko, jauzi egin zion aurrak sabelean. Isabel Espiritu Santuaz bete zen, eta honela esan zuen oihu handiz. Bedeinkatua zu emakumeen artean, eta bedeinkatua zure sabeleko frutua, nondik nire jaunaren ama nigana etortzea. Zure agurra nire belarrietara iritsi orduko, jauzi egin dit aurrak pozez sabelean. Zorionekoa zu, sinistu dezulako, beteko baidu jaunak esan dizuna. Orduan Mariak honela esan zuen. Haundiesten du nire anima jauna. Pozaren pozez daukat nire barrua. Jainkoa bai da nire salbamena. Ikusi bai du mirobe honen ezereztasuna. Doatxu deituko naute gaurdanik gizaldi guztiek. Haundiak egin bai dizkit ahal guztidunak. Santua da haren izena, eta haren errukia gizaldiz gizaldi beldur diotenengana. Jaunak esana. Eskerrak zuri jauna. Jauna. Entzuten degune evangelio zati hontan, ez da, bi emakume fededun elkarrikustean, poza eta pozez eta posteko hitzak esaten dituzte. Ez da, giro osoa, pasarte horrena, poza da, alaitasuna da, salbamenaren hurbiltasunak ematen duen poz hori. Ez da, goizean goien esaten izuen Kristau elkartea herriaren erdian, zerbait izatea nahi baldin badegu, zerbait esanguratsua izan nahi baldin badegu, herriaren erdian, aurreneko gauza dudarik gabe fedea da, eta fedearen eta fede bizikizunaren lehen emaitza poza da. Fedearen poza. Inguratzen gaituztenek ikusi eta nabaritu dezaketen poza. Barruan daramagun poza. Sinisteak ematen digun zorion.
Urrategiko ama, gure parrokia eraberritzeko egin nahi ditugun ahaleginetan izan zaitez gure bide lagun. Agur Maria, graziaz betea, jauna da zurekin, bedinkatua zera zu Andre guztien artean, eta bedinkatua da zure zabaleko frutua, Jesus. Santa Maria, jangoikoaren ama, erregutu zazugu pekatarion alde, orain da gure eriotzeko orduan, amen. Aintza aitari, semeari da Espiritu Santuari. Hasieran zen bezala, orain da beti gizaldi eta gizaldietan, amen. Beraz, agurrarekin jarraitzen dugu. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. bedeinka zaitzatela jangoikoa alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Zoazte jaunaren bakean, Eskerrak
arratsalde on eta gabon igaro.